helburu bat izango litzateke eta nagusiena da, Durangoko azokan gure estandera hurbiltzen direnei, egiten diguna zozketan, tokatu zaienei, irabazi dutenei, saria ematea. Irabazlea da Olga Marcos, lehena, eta bigarrena Jon Zinkunegi. Bateri eskaini zaio eta aukeratu du ja, badakizue, iPad bat, edo bestela astebete barnetegi batean pasatzea. Berak aukeratu du iPada, eta hori emango diogu. Beraz, saria da horixe, eta gero material bat abek editatzen duena. Eta bigarrenari, baita ere, material bat emango diogu, abek editatzen duen materiala jakina. Iazkoa baino, pizkatxo bat, ikasleek kopuruari erreparatuta gehitxo hau izan dela. Ikasle kopuruari erreparatuta. Ordui erreparatuta, egia esan, mantendu edo pizka jeitzien da. Horrek esan nahi du modulazioa aldatu egin dela, modulazio txikitxoa laburra ditugula, ordu gutxiaukoak, eta ikasle kopurua horregatik jente gehiagoren gana ailegatzen gara, baina ordu lektiba gutxiagorekin. Momentuz ikusten duguna da ikasleen behar izanetara egokitzen alegintzen garela, ez? Horrek sarritan hori eskatzen du. Ordu aldetik eta ordu baino gehiago esango nukenik, aldatu egiten dugula sistema edo modulazioa egokitzen gabizela. Autoikasketak horregatik azkereko urteetan igoera izan du. Hemendik eta urte batzutara, nik uste dut aztertu egin behar dela, inguruan zer daukagun, ontxe hasi behar dugu beste 4 urtetarako plan estrategikoa egiten, eta lehenengo ikusi egin beharko dugu gizartean orantz doan, eta nik uste dut gero eta ordu gitxiaurekin gehiago egin gure izango dugu, ezta? Horretarako inguruan daukagun baliabide guztiak erabili beharko ditugu teknologikoak, giza baliabideak eta dena.